Zemoruz, historia zaliek. Eguntxo batzu die bideoak hilo ez ditutela arrazoi bategatik ordenagailua puskatu intzitzaiten. Duela bi aste edo jarri nonin azkena, nik ez dakize oso gauza xelebre izan zen, ematen zuen tximista edo sartu zitzaiola, ze ordenagailu ondatu eta diskak ere bai. Ezin nitun atzo lortu nun egitako bat salbatzea, Joseba Peña idazleari egindakoa, eta lortu nun bideotxo zati batzuk ateratzea, eta pena eta amorru pitxintxo bat, ze horietako batzuk politiek zian. Orduan, saiatuko nahi zaiak ateratzen, baino bitartean, berri batzuk. Egingo ditu ja beste ordenagailutxo bat lortu dut, eta azken egunetan pasatu zaitena da ikasturtea. Abilatu da, eta ja hasi naiz batera eta bestera, irakasleekin hitz egiten, eta ideia berriak edo erregu berriak. Ze bitxia egitzait, nola irakasle batzuek gauza berberak edo eskatu dizkidate. Oso lotua, zoritxarrez, ze badirudi gai izartxoa dela edo, nire zauri eskutuak liburuari buruzko egin un bideotxo bat, gaia dago puri-purian. Eta orduan, batzuk ibiltze eskit horren inguruan. Eta eskatu didate ikusita bideoen aukera, eta aurten igual lantzeko aukera klasetan edo, eskatu didate gaiari lekutxo gehiago emateko, eta aipatu didate gauza berbera, serieak. Esango nuke, 3 edo 4 aipatu didate gaia, eta 3 serie berdina. Seria da 13 arrazoi. 13 Reasons Why edo lako zerbait ingelesez, eta seriaren gaia berez oso latza da. Ez da spoiler edo ondatzea seria, ze hasieratik ikusten da, bertako neska bat, suizidatu egiten da, bere buruaz beste egiten da. Eta egiten duena da nonbait, bidaltzen die ikasle batzui, kasetak, gure garaiko kaseteak, bidaltzen die arrazoiak edo ematen. Seria horren ingurukoa da, irakasleek eskatu didate serie hori eta beste batzuk aipatzeko, baina gai horri lotua, jasarpena edo bullyingari lotua, seria iruditzen zaie, eta niri ere ideia ona iruditu zait, seria horren aitzakian sartzea gai horiek klasean. Gerota gehiagotan aipatzen diate irakasleek tertuliak egiten dituztela klasean, eta ikusita ze errex engantzatzen garen, gazteak are gehiago serieekin. Eta serie hori oso ondo etorri omen zaie eta eskatu didate kontatzeko, beste batzuek horrekin bueltan baldin badabiltza, aukera dutela serie hori erabilita gaia lantzeko klasean. Orduan, serie honetan ez dut amaitu, kapitulotxo batzuk ikusi ditut, badaude gauzatxo batzuk, igual nik pixka bat, ez nago ziur ez dut amaitu, orduan ezin dut esan, nola lotuko dituzten, nola biribilduko dituzten, baina bai konturatzen naiz oso interesgarria dela gai hori lantzeko. Ze, halako gaiak, kasu honetan jasarpena, baina askotan adibidez heriotza. Hor irakasleekin ere gai hori bi multzo berehala sortzen dira. Batzuek esaten diate gai hori nahiago dutela heriotza, esate baterako. Nahiago dutela ez aipatzea, ze beldur edo ematen du, igual hanka sartu lehikezu. Beste irakasle batzuek berriz esaten diate, eta ni hoiekin bat nator edo gehiago da funtsesko gaia da, eta eskolaren lana ez da bakarrik datuak ematea da, bizitzaren bidea egiten erakustea edo irakastea neurri batien. Orduan, gai horiek landu behar direla, aipatu behar direla, kontua da nola egin hobeto. Eta berriro bueltatuta jasarpena lantzeko esate baterako, serie batzuk aipatu dizkiate, harritu nau nola, berehala 3 serie berbera aipatu didatenin, bazi naiz ikusten, eta 13 arrazoi, gomendatzen dizuet, gazteei eta ez gazteei, gai horiek lantzeko aproposa dalako, ze jokaera batzuk ikusten die, eztabaidarako, azken batien zer da filosofia, jakinduria, zerk egiten gaitu gizaki, pentsatzeak eta jendearekin hitz egiteak. Orduan, serie horrek ematen du bide, gai horietako asko, gai horren inguruan dauden beste azpigai asko, lantzeko eta hausnarrean ibiltzeko horiekin. Beraz, amaitu ez badetere seria, ikusita irakasle batzuen gomendioa, berdina esaten dizuet. Eman aukera seriei, nik batzuk aipatuko ditut, ibiliko naiz eskean eta helarazi nahi badizkidazue, botala zait, eta ikusten badet interesgarria dela, beraz, komentatzen dizuet, begiratutxo ematea, 13 arrazoi. Ea bideo gehiago egiteko aukera duketen, ordenagailuak katapuf egiten ez diten berriz, eta laizte arte.